Agerraldira, gaur Gobernu Kontseiluan gai bakarra aztertu dugu, beste erabaki batzuen artean, baina gaur hauxe azpimarratu nahi nuke, izan ere irakurketa bat egin dugu COVID-19aren ingurukoa, zein izan den bilakaera Gipuzkoan, nola erantzun duen gure lurraldeak eta nola erantzun duten ere erakundek. Dakizuenez, lehen kolpea, COVID-19ak izan duen lehen kolpea Gipuzkoan sekulakoa izan da. Lehen kolpea aipatzen da eta injustu COVID-19 ez delako desagertu gure ingurutik. COVID-19ak jarraitzen du gure artean eta berekin bizitzen ikasi beharra daukagu. Lehen kolpea sekulakoa izan da eta beraz bada momentua aitortzeko herritarrek, gizarte eragileek, erakundeek egin duten lana, eskertzeko egindako guztia, baina baita gure ahaleginari eusteko momentua ere bada. Alegia COVID-19 ez da desagertu, eskertu eta aitortu orain arte egindakoa, baina ahaleginari eutsi egin behar diogu, berriro kolpe hori etor ez dadin indar berarekin. Kolpea aipatzen nuenean, ez dut azaldu beharrik, baina aipatzea ere garrantzitsua da horrelakoetan, Gipuzkoan 300 hildako baino gehiago eragin du, gaixo asko, sekuelak izango dituzten hainbat eta hainbat lagun, eta horrez aparte ekonomian izan duen eragina ere oso handia izan da. Oso handia eta oraindik ere ez dakigu zein izango den ekonomiaren bilakaera, gure enpresen, gure tailerren, gure jatetxe, taberna eta barren bilakaera Gipuzkoan. Edozein kasutan badakigu kolpea izugarria izan dela eta ezin dugu berriz ere horrelakorik euki. Sakrifizio handia egin dute Gipuzkoarrek, sekulakoa, lehenioen bezala, baina Gipuzkoak sendo erantzun dio, elkarlanean aritu gara guztiok, Gipuzkoarrak, eragileak eta baita erakundeak. Beraz, lehen nioen bezala, aitortza egiteko garaia da, eskerrak emateko garaia, baina ahaleginari eusteko deia ere luzatu nahi dugu Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean. Azterketa bat ere egin dugu Gipuzkoako Foru Aldundiari dagokionez, zenolako lana egin dugun hilabete hauetan zehar, oraindik ere badugu nahiko lan, baina balorazio bat ere egin nahi genduen zein izan da neuki dugun lana, eskuartean zer izan dugun, eta baita nola erantzun diogun erronka handi honi. Besteak beste, zerbitzu batzuk aipatu nahi nituzke, COVID-19 gure artera iritsi zenean, web orri bat abian jarri genuen Gipuzkoako Foru Aldundian, herritarrei informazioa helarazteko, eguneroko informazioa beraien esku jartzeko, baina baita iradokizunak, galderak eta bar jaso eta haiei guztiei erantzuteko. Ia 200 iradokizun eta galdera jaso ditugu COVID-19aren gaitzari dagokionez, denetik izan dugu, alegia alde batetik galderak bazian, galdera teknikoak, ordutegi zegozkionak, jendeak bazituen kezkak edo bazituen zalantzak, deseskalada horretan eta baita konfinamendu egoeran zer egin zezaken eta zer ezin zuen egin, eta horren kezka guztiak ere erantzuten saiatu izan gea, baina bestelakoak ere izan ditugu, besteak beste, 3 komentuko arduradun batek gurekin harremana bilatu zuen, web orriaren bitartez gurekin harremanetan jarri zan, esateko nola beraiek ere bazuten egoitzekin alderatu ziteken egoera bat, izan ere adineko moja asko zeuzkatela, haiei atenditu behar zitzaiela eta protokoloak behar zituztela, eta gizarte zerbitzuetako departamentuarekin harremanetan jarri genituen, protokoloak bateratzeko eta egin beharrekoak ere eskutik egiteko materiala banatu eta bar. Beraz, hau ere, web orri hau ere, bilakatu da tresna egoki bat, herritarren beharrak, Gipuzkoako Foru Aldundiera atxiki eta guztion artean erantzun egoki bat emateko egoera konkretu horiei. Horri ez gain bestelakoak ere aipatu ditzaket, kezkak eba zauden aipatzen nuen ordutegiei dagokionez, igeri egitera atera alnaiteke edo katua dabile kalean kutsatuko ote gaituen, horrelako kezkak ere egon dira eta horiei guztiei erantzuten saiatu gera. Kultura arloan ere hainbat eta hainbat kezka genituen, badakizue kultura esparruan sekulako eragina ere izan duela, eta autonomo batzuk gurekin harremanetan jarri dira ikusteko zenolako diru laguntza, eta bar euki zezaketen eskura, eta horiek erantzuten egon gera. Beraz, web orriari dagokionez, bilatzen zuen helburua bete du, eta beraz zentzu horretan pozik gaude Gipuzkoarekin euki dugun elkar trukatze horretaz.
informazioa eta bar. Bestalde, gizarte zerbitzuetan zer esanik ez, buru belarri aritu gera gizarte zerbitzuetan lanean, lehenengo egunetik COVID-19 gure artera iritsi zanean ikusi genuenean zen nolako inpaktua eduki zezaken gure artean lehenengo momentutik eta positiboak eduki aurretik protokoloak abian jarri genituen, buru belarri aritu gera gude adinekoak zaintzen, eta gu esaten dudanean ez da soilik noski Gipuzkoako Foru Aldundia, ze gure adinekoak zaintzen aritu gera Foru Aldundia, egoitzetako langile, egoitzetako zuzendaritza, egoiliarrak beraiek eta baita egoiliarren senitartekoak. Denon artean sekulako ahalegina egin dugu eta sendo erantzun diogu egoera honi. Jakinik, 5.425 egoiliar dauzkagula Gipuzkoan eta horietatik 168 tamalez hil egin direla gaixotasunaren ondorioz. Beraz, sekulako inpaktua izan du egoitzetan, sekulako inpaktua izan du egoitzen kudeaketan, oso modu gogorrean bizi izan dute bertako langileek, egoiliarrek eta zesanik ez ere senitartekoek. Beraz, hori aipatu beharra dago, egin duten lana aitortu beharra dago, egindakoa eskertu beharra dago, baina ez genuke horrelakorik berriro ere bizi nahi. Horregatik, esaten dut lehen kolpe hau jasan dugu, ez dezagun berriro ere bigarrenik euki. Eta horretarako gutako bakoitzaren ardura importantea da. Alegia, arduraz jokatu beharra daukagu hemendik aurrera ere, beraz ahalegin horri eutsi egin behar diogu berriro ere gizarte zerbitzuetan horrelako inpaktorik gerta ez dadin. Gure adinekoak zaindu beharrean gaude eta gotako bakoitzaren eskuan dago. Guk abian hainbat tresna jarri ditugu martxan, badakizue protokoloak abian jarri genituela berehala eta txoke plana ere, txoke planan 80 neurri zehatz jasotzen genituen, besteak beste, besarkada virtualak, telezaintza, babes psikosoziala, eguneroko jarraipena, komunikazio arlean ere ahalegin handi bat egin dugu familia guztiekin, egunero informazioa emateko, ez bakarrik kutsatuen familiei, ez bakarrik gaixotuen familiei, baita beraiekin egoitzetan dauden familiekoei ere. Lan honetan funtsezkoa izan da eta berriro diot hala dalako, importantea dalako, garrantzitsua dalako, funtsezkoa izan da egoitza guztietako langile guztien parte hartzea eta haien laguntza. Eta noski gizarte politikako departamentuan lanean aritu diren guztiena Maite Peña diputatua buru. Beraz guztiei gure eskerrona eta gure aitortza. Honez gain bestelakoak ere egin izan dira eta protokolo batzuk ere abian ditugu etorkizunari begira berriro horrelakorik gerta ez dadin eta aste honetan onartuko dugu foru agindu bat agertoki berri honetan egin beharrekoei buruz jasoko duena informazioa, alegia zer egiten ari geran eta zer egingo dugun agertoki berri honetan berriro gaixotasunak eztanda egin ez dezan gure egoitzetan eta kasuan horrelakorik gertatuko balitz, modu koordinatuan eta egokian honi erantzuna ahal izateko. Hori gizarte zerbitzuei dagokienez eta bai aipatu gizarte zerbitzuetan askotan aipatu degula hildakoen kopurua, hildako kopurua oso garrantzitsua da, 168 hildako, gizatalde zaurgarriena adinekoena da, noski, baina bai esan nahi nuke plazen 180 kutsaduratik salbu egon dela denbora guzti honetan. Eta hori ahalegin baten ondorio ere badela noski. Bigarren edo hirugarren aspektu bat gaurkoan azpimarratu nahi genukeena ekonomiarena da. Badakizue guk legealdia hasi zenean gure indarrak gizarte politiketan eta ekonomian jarri genituela, ekonomia sustapenean eta COVID-19ak eztanda egin duenean eta diru bilketan hor ere sekulako inpaktua izan duenean lehentasunak ezarri behar izan ditugula eta lehentasun horiei eutsi egin diegu alegia gizarte politika jendeari, gure herritarrei zerbitzu publikoa bermatu, ongizatea bermatu, eta bestetik ekonomia arloan ere, enpresei, tailerrei eta barrei laguntzeko ekonomia berpizteko ahalegin hori mantendu egin behar daukagu eta hor dago gure lehentasuna. Beraz, alor honetan ere lanean jardun dugu, denbora guzti honetan, eta jardungo dugu baita ere etorkizunean, izan ere erronka handia izango dugu esku artean ekonomia aldetik. Besteak beste aipatuko nituzke ekonomia berreskuratzeko plana, 28 milioi
eurokoa, turismoa beraktibatzeko plana 2,5 milioi eurokin, lehen sektorea babesteko plana 15,5 euroan, eta elkarrekin 1,2 milioi euroz hornitua. Birusaren kolpe honen ostean ekonomiaren garapena edo ekonomiaren bilakaera oraindikan ikusteke dago, baina horrelako inpakturik ezin dugu berriro ere eduki gure artean. Orain artekoa oso garrantzitsua izan da, eta beraz eutsi behar diogu gure ardura pertsonalari berriro ere horrelako inpakturik eduki ez dezan ekonomian gaixotasun honek. Ezin dugu ahaztu COVID-19 gure artean jarraitzen duela. Fiskalitatearen arloan ere, hainbat tresna abian jarri dugu, askotan aipatu izan dugu fiskalitatea ez dela soilik dirua biltzeko tresna bat, badala ere ekonomia suspertzeko tresna bat, eta horrela jardun dugu ere COVID-19 garaian. Hor hainbat neurri hartu dugu, hainbat foru dekretu arau onartu dugu diputazioan, foru aldundian, horiek onespena jaso dute batzar nagusietan eta beraz indarrean daude, eta besteak beste malgutasuna eskaini diegu enpresa eta baita herritarrei, likidezia eman zaie eta ekonomia berpizteko tresna bezala ere erabili izan dugu lanpostuak sortzeko besteak beste. Guztira neurri hauen inpaktua 700 milioi eurotik gorakoa izan da. 700 milioi eurotik gorakoa izan da. Hau dira fiskalitate arloan aipatu nahiko nituzkenak, baina honez gain ere errenta aitorpena aipatzeke ezin gelditu. Izan ere errenta aitorpena egiten degunean gutako askok dirua jasotzen dugu Gipuzkoako Foru Aldundiaren aldetik, ezinbestekoa ikusten genuen momentu honetan jendeari behar egoeran dagoenean diru hori itzultzea lehenbailehen, eta beraz COVID-19arekin ez gera gelditu. Hor lanean jarraitu dugu alde batetik online egin ahal izateko tramitazio guztia, eta hor noski gure tresna guztiak erabili izan ditugu, eta bestalde aurrez aurreko zerbitzua ere abian jarri dugu ahal izan dugun neurrian, eta noski segurtasun neurri guztiak abian jarrita. Eta bere ibilbidea jarraitzen du, eta errenta aitorpena beraz gure ikuspegiko arrakastatsua izan da, hain azkar eta hain tresna eraginkorrekin abian jarri ahal izatea. Eta gero etxe barruko kontuak ere, izan ere guzti hau, edo hau guztia ez litzateke posible izango, etxe barruan gure langileek modu egoki eta eraginkorre batean lan egingo ez balute, eta beraz, hemen ere gure aitortza eta gure esker ona etxe honetako langile guztiei. Izan ere, eta idea bat egin dezazuen, edo jakiteko zenolako inpaktua izan duen COVID-19ak gure langilegoan, COVID-19 gure bizitzara sartu edo heldu baino lehen 16 langile geneuzkan telelanean, etxean, lanean zebiltzanak 16 langile, eta egun batetik bestera ia 1000 langile etxera bidali genituen lanera. Horrek suposatzen duenarekin, alde batetik langileentzat, baina baita etxeko jardunari dagokionez. Alegia hori dana martxan jarri ahal izateko, hori dana abian jarri ahal izateko, funtzio publikoak sekulako lana egin behar izan du, langilek beren aldetikan ere zeukaten onena eman dute, inolako kexarik ez dugu jaso, naiz eta jakin ez dela gauza erresa izan, edo ez dela saltu erresa izan, eta horrez gain ere baliabide informatikoei dagokienez, izfek ere sekulako lana egin du denbora honetan guztian, denbora guzti honetan. Egoitzaren egokitzapena, gure egoitzaren egokitzapena oso ona izan da, gure langilegoarena, eta baita gure tresna guztiena. Lantokia prestatu egin dugu ere, zerbitzu orokorretatik lantokia prestatu egin da, itzuleran langile guztiek modu egokian lan egin dezaten, eta segurtasun neurri guztiekin noski. Aurrez aurreko zerbitzua ere eskaintzen jarraitu dugu, beraz oinarrizko zerbitzuak ematen jarraitu du erakundeak, zailtasunak zailtasun. Eta hori ere aitortzeko garaia ere bada. Etxe barruan beraz, hori dira nire ustez gai azpimarragarrienak, jarraitu dugu zerbitzu publiko guztiak eskaintzen, lehen osaten nizuen bezala, zailtasun guztiekin, baina antolaketa ona egonda eta langileen aldetikan ere sekulako jarrera ona jaso dugu, beraz zerbitzu horiek ematen jarraitu dugu, Gipuzkoarrek hala behartutelako. Eta badaukagu beste zerbitzu bat ere, eta hau ere azpimarratu nahi nuke, suhiltzaileena.
COVID-19 hasieran guk kezka nagusi bageneukan alor honetan, eta zain hain justu bere biziko garrantzia duene zerbitzu honek, eta jakinik suhiltzaileek denbora asko ematen dutela haien artean, gure kezka nagusia zen bat kutsatu ezkeo, berehala gainontzekoak ere kutsatu zitezkela, eta horrek asko kezkatzen gintuen, noski beraien osasunagatik eta baita zerbitzu publikoagatik ere, bi alor horietan. Zorionez oso gutxi kutsatu dira, eta horretarako azpimarratu beharra daukat, suhiltzaileek ardura handiz jokatu dutela denbora guzti honetan, eta hori eskertu nahi dut, eta horrez gain, beraien lana denbora honetan ere desinfekzio lanetan aritu dira egoitza guztietan, 13 asteetan zehar, 511 desinfekzio lan egin dute egoitza guztietan, ez da hori beraien jatorrizko lana, baina lana bikain egin dute eta azpimarratu beharra daukagu beraien lanari esker birusa edatzea eta birusa sartzea hainbat egoitzetan ekidin degula. Beraz, gure esker ona ere zentzu honetan suhiltzaileei egin duten lanarengatik. Batez beste astean 39 desinfekzio lan egin dituzte, lehen aipatzen nuen bezala, 13 asteetan zehar. Garraio publikoari dagokionez, hor ere moldaketa lan aipagarri bat egin behar izan dugu, garraio publikoa zerbitzu publiko bada, eta hori ere eskaintzen jarraitu beharra geneukan. Gipuzkoa guztian zehar jakinda zenbat autobus, zenbat garraio eskaintzen dugun egunean zehar, zenbat lekutan, eta sekulako lana ere izan da, hori dana egokitzea egoera berriei deseskalada horretan, eta enpresak ixten juten zian enean, eskaera jeisten jutezan, eta moldatu beharra geneukan, baina hainbat lekutan behartzan lanketa handiago bat, beste batzuetan gutxiago behartzan bezala, eta hor moldatzen junda zerbitzua, eta modu oso egokian moldatu da zerbitzua ematen jarraitu ahal izan dugu, segurtasun neurri guztiekin, beraz hemen ere garraio departamentuan, mugikortasunean oso lan egokia eginda, eta hori ere eskertu nahi genuke, azpimarratu nahi genuke gaurko honetan. Gaur egun zerbitzua 100% ematen da, aurretik ematen zen, bera aldaketa bakarra da musukoak erabili behar direla eta desinfekzio lanak egiten direla, garbiketa ere indartu egin beharra izan dugu, baina 100% zerbitzua ematen jarraitzen dugu. Eta gainera lurtiket aplikazioa abian jarriko dugu, uztailaren 15-etik aurrera, gehienek mugi txartela erabiltzen dugu, baina bazauden oraindik ere edo badaude horrelakorik ez dutenak, eta aplikazio baraten bitartez ordaindu ahal izango dute autobusa, txanponik erabili gabe eta horrek ere segurtasuna bermatu egiten du. Bestelako gaiak ere aipatu nahi nituzke, niretzako horiek zian gaurkoan edo gure ustez horiek zian gaurkoan azpimarratu behar zirenak, baina bestelako gaiak ere mahaigainean jarri nahi nituzke, kultura arloan piztu kultura plana ere abian jarri dugu, 4 milioi eurokoa, uztailean bonokultura berria ere jarriko dugu abian, nik ondartza aplikazioa beharrezkoa ikusten genuen garai honetan, aurreikusi genezaken masifikazio bat egon zitekela ondartzetan eta hori ekiditeko nik ondartzan aplikazioa abian jarri dugu. Gipuzkoa pasport kanpaina gutako bakoitza Gipuzkoan turista bilakatu gaitezen eta tokiko turismoa sustatzeko komunikazio kanpainak ere abian jarri ditugu eta bar. Beraz, hauek dira laburbilduta Gipuzkoako Foru Aldundiak gaur arte egindako lanak, azpimarragarrienak, eta beraz gaurkoan nik ez nuke soilik gure eskertza edo azpimarra gure erakundeak egin duen lanean jarri nahi, inola ere ez, Gipuzkoak sendo erantzun dio COVID-19, zailtasun askorekin baina sendo erantzun dio Gipuzkoak COVID-19, eta sendo erantzun dio hain justu elkarlanean erantzun diogulako honi. Alegia, herritarrek, gizarte eragilek, baita enpresek eta erakundek ere. Beraz, ahalegin honi eutsi egin behar diogu, izan dugu lehenengo kolpe hau berriro gerta ez dadin. Eta deia egiten diegu beraz Gipuzkoarrei jarduteko modu arduratsuan hemendik aurrera. Por lo tanto, como les decía, en el Consejo de Gobierno de hoy hemos hecho un repaso al COVID-19, al impacto que ha tenido entre nosotros y también una valoración de cómo se le ha respondido al COVID-19 en este primer golpe que hemos recibido por parte del virus. Decía, y resumiendo, que
tanto la Diputación Foral de Guipúzcoa como el resto de instituciones, como la ciudadanía en general, ha respondido de manera muy responsable a este primer impacto. Debemos agradecer y reconocer el esfuerzo que se ha realizado por parte de todos y de todas nosotras, por parte de toda la ciudadanía, también por parte de empresas, instituciones, para hacer frente a esta enfermedad. Hemos hecho un sacrificio enorme por parte de todos. Sin duda, el más importante de todos, el impacto que ha tenido en la salud, incluso en la vida de algunas personas y también en la economía. Por lo tanto, no nos podemos permitir de ninguna manera que tengamos un segundo golpe y, por tanto, es importante que sigamos manteniendo la tensión y que sigamos trabajando y que sigamos funcionando con responsabilidad, con todas las medidas de seguridad para que no tengamos un nuevo golpe en Guipúzcoa, en nuestro territorio. Eta hemendik aurrera, galderarik egongo balitz, erantzuteko prest naukazue. Ez dago galderarik, beraz, honekin amaituko genuke gaurko prentsaurrekoa. Eskerrik asko guztioi eta egun ona izan dezazuela.